Bueno, eritzu bat zizu guztia eh, parte partekatu dezakegu idea mendiarekin, ebentxe zain zen dut kadarako, egun eh, bueno, hon, idea. Zer moduz? No osondo. Osondo. Bai. etorria, eta egun berezio, biara mun berezio honetan, bazurekin er, ba, itzaitea, eh, guztu noski. Eh, azterketa, azterketa merezitu dudako ikuspegi askotatik, eta zure azterketa ere, ba, nahi nukelako, entzun nahi nukelako, biara dugun honetan, eta hemen aipatu dugu, dezeziolako gunea gertalitezke, agian eh, aurrera eginda, aurrera egiten jarraitzeko bideak asmatik, bermatu beharko dira, tresnak, lanabesak, politikatik zer ez eh, agarrantzen izango dutenak, Se, seguru nago zugarro izan e, pozaz gainera, se, seguru nago pozizta dela, <laughs> ba, pozaz gainera, eh, pentsatu duzulagian zer antzukizuna, zer da behar dena orain? Hombre, buruzagi politiko bezala eta ordezkari politiko bezala noski ardura gehiagi, dau, gehiago daukagu, ez? E, gaudenak e, politikan eta horrez gaitik gukatzoa adibidez, E, greba egitea aukeratu genuen, naiz eta ordezkari politiko bezala ez izan eskubide hori, baina talde batzuk erabaki hori hartu genuen. Mm uh -hmm. -huh. Ogoita e, irula izan ziren, bai, e, zinetenak. Ba, historikoa da, hemen Euskadin, gure legebiltzarra emakumen gehiengoa dauka. Ez? Gehien, gehienak emakumea gara. Eta denok, egin ba, izan bagenu planto atzo, osoko bilkura ezin izan zen E, lekua uh -huh. izan. Hau da, bezuen egongo... Ezan, korun, ezan egongo. Hori da, orduan irudia oso potentea izan diteke, baina bon bueno, askenean ezin zen, errespetatzen dut nire legele den e, borondatea edo erabakia. Baina txoko garrantzitsuena, eta hemen aipatu egin da, Bardurekin, zen mugimendu transversala, gazteak, zaharrak, denak kalean, mugimendu feministak, itzelesko mobilizazio euki zuen atzoko, atzoko Euskadiko kaleetan, ez? Eta hori izan zen benetan unkigarria. Nik atzo goizean egon nintzen eguerdian moiuan Bilbon eta benetan itzela harrigarria izan zen hainbat eta hainbat emakume gazteak zaharrak edo zen adinakoak han izatea, ez? Eta gero arratsaldeko manifestapenan benetan, bueno, itzela, ez? Orduan, nik uste dut jaso senacho e, bai Euskadin, bai Espainian, bai Europa mailan, bai mundu osoan da beste pauso bat egon. Nik uste dut gaudela urte oso berezi batean, ez? Hasi ziren e, aktore famatuak, e, ba bueno, nuntziak, bai salaketak egiten eta hori dana heldu eginda jende askori, ez? Eta hori nik uste dut mugidu egindu jende askori kaleratzeko eta herribindikatzeko. Eta azkenean guk, eta hemen aipatu eginda, haotza daukagunok aprobetsatu behar dugu, aukera hori, ze beste askok ez daukatea haotzek, eta ez daukatea aukerarik greba egiteko. Eta nahiz eta guk, eta nik nita zitzegin ordezkari ez, politiko bezala, guk daukagu berdintasun lege bat, gure zerrenda politikoak hautezkundeetan ba, daude euneko berrogeta mar gizonezko eta emakumezkoak e, partez hartuta. Orduan, guk ez daukagu horrelako problemarik, baina hainbat eta hainbat emakume badauzkate, ez? Eta euren alde borrukatu behar dugu eta gure konpromisoa ba, berrez, berretzi behar dugu eta gainera ekimen e, konkretu askorekin. Nik uste dut oraindik naiz eta pauso asko eman dira hemen, ba gehiago egin liteke, ez? Eta bueno, hor daude kongresuan e, soldata berdineko legea ba tramitazioa azten, atzo nire alderdia baita ere e, beste ekimen bat aurkeztu zuen Espainiako kongresuan. Oraindik legeak beharrezkoak dira, ez? Bermatzeko eskubideak eta egi errealitatera e, aitortzeko e, eramateko Hemen Euskal Herria bizi izan eta, eta, eta Espainian ere ikusi denaz, e, Madridien eta Barcelona oso manifestazi, manifestazi jende izan ziren, baina beste eriburu askotan ere bai, e, guzti hori, eldutasun baten ondorio ere izan liteke, agian egindako bide baten ondorioa, eta hor gogoan dauzkat, ba ez bakarrik martxanena amabostekoa, baina ja, horretik behar bada, eta zuri dagokizu zure zuri alderdiari bada hori noski, ba zapatero e, berdintasun legea, edo horrekin diren hainbat eta hainbat, hainbat, hainbat gauza txiki, haundi, E, behar da izan litezke gerora zoru hori ekarri digutenak eta horrek esplikatu dezake atzoko ba ezakite klosio. Hombre, bale. egia egia da e, Espainia momentu batean eta Zapatero garaia izan zena ura e, egon ginen Europaren lehenengo mailan e, ba herri bezala eskubideak bermatzen, ez? Indarkeriaren aurkako legea, ez? Emakumeen legea, gero berdintasun legea, gero, ba, bueno, sexu bereko eskontza, nik uste dut, momentu hura oso garrantzitsua izen zen gure historioan, ez? Eta gero, sartu egin gara alderdi popularreko e, legealdietan, eta benetan nik sentitu dudana, eta hainbat milaka emakume sentitu dute, atzeraka da itzela e, sufritu dugula, ez? Urte hauetan, berdintasun terminoetan, ez? Eta nola bait, egon da hor, ez dakit, ba, beko maila batean, eta estanda egin du, eta atzo izan zen estanda, ez? Eta nik, benetan, eh, berriro esan nahi dut, transversala izan zen atzokoa, eta niretzat, onkigarriena zen, hainbat eta hainbat neska gazte ikustea kalean. Lagunekin gainera, ez? Mutilekin. Baina denak kalean. Benetan itxela, itxela guk minoria ginen eh gure adinekoak bueno hor sartuta manifestazioan baina benetan gazteak ziren bueno marabunta uh -huh. Bai, benetan eta ikusgarria gatzoko mm. e, irudiak zarantzari gabe. Hor, e, eta atzo hemen mugimendu feministako e, emakumeak e, hemen txeken dituen elkarrizketan, eta nolabait hor aldarri bat eta galdera bat edo interpelazio bat nola baite ba, politika munduko jendeari, e, politikariei, erakundeei, erakunde esaten zuten, ez da gure, gurea mugimendu bat da, gurea e, ba, herri edo herritarren e, emakumeen e, mugimendu bat da, baina erabakiak, beste erabateko erabakiak behar beharrezko izango dira eta horiek politika mundutik, erakunde mundutik etorri no. beharko dute eta hor bai. nolabait interpelazio hori hor aurrean daukazu? Uh -huh. Bai, nik uste dute hainbat lekutan lana egin behar da eta nik adibidez enpresarioekin edo sindikatuekin e, bilerak e, izaten dudanean beti e, ipintzen dut mai gainean, conciliazioa berdintasuna eta hainbat eta hainbat neurri e, berdintasun reala lortzeko negoziatu behar dela e, elkarrizketa sozialaren mailan eta negoziazio kolektiboan ikuste dut diru laguntzak honak dira baina eta berdintasuna legala izatea lege batean e, ona da baina behar dira neurri gehiago mai gainean ipintzea, ez eta hori da sektore pribatuan sartzea, e, bete betean eta enpresa enpresan sartzea, ez? neurri berdintasun neurriak hartzeko, adibidez, ba gardentasuna lortzea soldaten artean e, enpresetan, ez? Eta hori, ba bueno, erreakzio nahiko negatiboa e, E, lortzen duzu enpresarioen aldetik, ez, ez, dute nahi, nahiko reaktiboak, bueno, ba, hori landu egin behar dugu, ez, erakundeen aldetik eta legea, legeak e, martxan ipiniz, ez, nik uste dute, Gardena dena bada, zuk ikusi dezakezu orduan, zure alboan dagoena, zenbat irabazten duen. Orduan, neurriak ipini daitezke, ez? Baina zuk ez badakizu eta ez badaukazu modua ezagutzeko, ba bueno, hori landu egin behar da eta lantzeko ba hortarako gaude erakundeetan, ez? E, e, ez egite Espaini mailan zer egin liteken, zer egin liteken e, Euskadi mailan, e, Euskal Herri mailan, e, alderdiak eta alderdiak daude, e, koloreak eta koloreak, eta iritziak eta iritziak noski, e, aurten, eta ez aurten e, Islandiak erabaki, bueno, potoloak hartu ditu, ja. eta gainera guztiz e, txundigarria berbada, berdintasuna behartzeko, ja. e, ez bakarrik proposatzeko, edo bultzatzeko, baizik behartzeko. Ezke, pausoak emateko, edo behartzen dozu, edo ez dira ematen, eta atzera begiratzen baduzu, zerretik gaude hainbat emakume eusko lege biltzarrean adibidez. Ba, berdintasun lege bat daukagulako, eta hori ba, mandato bat e, oso argi e, ipin, e, bialtzen, ditu, bialtzen du alderdietara, ez? Eta agian gure alderdian, ba, pauso bat gehiago eman dugu, eta zerrenda kremaiera egin behar dugu, orduan, gizon emakume, gizon emakume ipini behar dugu. Horrezagaitik, ba, adibidez, guk bederatzi legebiltzarkide gara, baina bakarrik iru gizon dira. Orduan, bueno, ba, hori da daukagun irudia, eta hortara heltzeko er, beharrezkoa izan da lege bat eukitea. Orduan, ba, pauso gehiago emateko beharrezkoa izango da legeak e, martxan ipintzea, eta behartzea adibidez, administrazio kontzeiuetan emakume gehiago ikusteko. Eta oso pasatzen da, guk Eh, unibertsitatean emaitza onenak ematen dute, lortzen dute mm -hmm. emakumeak. Eta gero lanean, benetan produktiboak gara emakumeak. Orduan, ze pasatzen da? Galtzen dugu inteligentzia eh, administrazio kontzidutora eltzeko? Ez, ez gara ainonak. Benetan, harritzen da hori, ez? Orduan, ba bueno, apurka-apurka, eh, ba joan beharko gara bide hori ez egiten. Mm -hmm bate batek esan du, berna demokumeak etimidoak zaretela e, postu batzutara iristeko edo, Andrea Lebiri okerezpa nago entzun nio nahi, mm -hmm. ezta? ere? Bueno, nik uste dut ez garela timidoak, ez? Baina zailtasun gehiago daukagu eta benetan e, behar dugu ekosistema favorable bat eta ekosistema hori oso komplezua da. Behar dugu gure alboan izatea, gizon bat, benetan guri laguntzen digula, ez? etxean eta etxekoa ondo ordenatuta izateko behar dugu berdintasuna lanean, behar dugu aukera berdinak izatea. Ezken uste dut benetan e, Euskadi, Espaina, Europa, lehenengo mailan ipini nahi badugu, produkzioan kompetitibidadean, behar dugu eune, gizartearen ber, e, erdia ez. Hori despreziatzea hori inteligentzi ordi hori ez erabiltzea, benetan arrigarria egiten zait, eh? Onta zizten luz eta zabal, eta jarretu Beste batzuk, atrean nien justu ere, ba, esaterako aurreko gunotan, albizte delako, Xabi Errei, presoarek, bere presoare, presoare buruaz beste egin izana, eta guzti horrek ba, sortu duen egonezina, eta baita kritikak ere, eta, bueno, arrandot ba, egiten nien jaso ditugu ba, asteko eta benbintzat. Eta honekin bukatu behar da, bukatu behar da betirako, aurruleta bada, badakigu azte gure senideak juten direla milaka kilometro gitera, istripuak dituztela, eta beraz gaur frivolitate gutxiago, ardura politiko gehiago, eta honi amaiera eman behar eta amaiera terminora ikitzaietan eman behar zailo. Bueno, Augusti honek <coughs> gogatzen gaitu, etengabeko beste eta bukarerik ez duen beste ez da behar luzio honetan. E, bueno, batetik eriotza bera, e, deitura garria badena noski, e, baina hortik aurrera, Eh, ...bueno, va, sin danbidea... ...incluso está España como gobernador en llarrera... ...y también en el que se le dice... ...que catalán... ...y que se le dice que no políticas que se están llevando a cabo... Eh, ...en relación con los presos de ETA... ...que es conocida por todos ustedes... ...y no hay ningún elemento que nos haga modificar ese planteamiento. Oria, justo en París... ...que se le dice que no es así el eh, ministro catalán... ...¿qué le Bueno, yo, Caspaldi, que sé que... ...la política penitenciaria... ba beste malgutasun batekin jorratu edo gestionatu leikela, ez? Eta nik uste dut Espainiako gobernuak ez duela hori e, egiten, ez? Eta hori alde batetik, ez? Espainiako gobernutik estadu inteligentzia bat erabili beharko zuen e, gestionatzeko politika penitenziarioa eta bestetik baita ere, ba presoak hasi e, beharko dute eta hasi dute batzuk, ez? e, ba, pausoak ematen, e, ba, bueno, gradoan progresatzeko eta gizarteratze prozesua hasteko eta hurbiltzeko baita ere e, ba, gartzel, ba, bueno, hemen gure alboan dauden gartzele batzuetara, ez? Gauza biak egin beharko lirateke, ez? Guztiuntan, ebiar memoriaren eguna, e, memoriaren eguna, e, biktimen e, e, aldarria edo egiteko eguna, eta hain justu ere, bertara Euskal Herria Bildu ez dela gertuko e, e, Rebeka Ubera aurrekoan hemen genuen eta berak arrazoi hau edo esplikazio bat zigun. Urratz zintzoak izan behar direla eta agon behar dela lanketa eman komun bat ez. Eta zoritxarrez ba, eaeko kasuan ez da egon, ez du, momentuz behintzat ez dugu lortu ez, horrelako lanketa bat eta adostasun bat. Aldiz, naparroan ez dago egon arazorik, hor e, langeta bat egonda, kospegi integral bat egonda eta bai pentsatzen dugu, ba, bueno, horrek laguntzen duela, ez? Ba, memoria hori eraikitzen eta aurrera begira egiten. Lanketa eskatzen dugu, edo dio e, Rebeka Uberak, hori ez dela behar egon edo eta aldiz naforran bai, hemen zer faltatu da ba? Bueno, lantalde bat daukagu legebiltzarrean, memoria lantzeko, biktimen, biktimen inguruko e, neurri berriak e, balantzeko, baita ere elkar bizitza lantzeko, eta politika penintentziariari buruz baita ere ba, zerbait lantzeko, ez? Orduan, lantalde bat badago, nik uste dut ez dagoela justifikaziorik ez egoteko alako ekitaldi batean, ez? Kontuan hartuta gainera, pasadan e, urtean, egon ziren, ez? EH Bilduko arduradunek, orduan, bueno, eurak jakingo dute euren arrazoiak, nik uste dut hemen Euskadin behar duguna da, behin betirako, argi esatea talde politiko guztiak inoiz ezela ez egon inongo arrazoirik beste pertsona bati erailtzeko. Inongo arrazoirik, ez politikarik, ez politiko arrazoi politikorik, ez estadu arrazoirik, ez horrelako arrazoirik ez. Eh, justo ere, Euskal Herria Bilduko Pello Urizar egon egon goda biharko ekitaldietan, beraz, Euskal Herria Bilduren baitan ere, ikus behi egon badaude, zer deritzozu arrazateko gudaletxean Euskal Herria Bildu abstenitu izan nahi, eh, justo ere, eh, gisaia Azkarraskoren eh, eriotza, ilketaren urte hurreneko eh, ituna eh, eh, oposizio guztiak sinatu duenean? Bueno, ba, gauza bera ez, eh, problema bat daukatela, aitortzeko erailketa eh, injustoa izan zela beti ez, eta ez zela inoiz egon behar horrelako erailketarik gure herrian, inongo arrazoirik. Ez, orduan, bueno, eurak daukate oraindik problema hori, eta arrazaten jaso dena eta bihar ikusiko duguna bilbon, ba hori nabari eh, ipintzen du, eh, Nabar, a, du, Barne zailburu ere izan zara, harik eta horretan... gutxi, he, baina haritu, bai. Demora gutxi, baina haritu zinen, eta bueno, sorazki jazai zaitu dauzkata, barretan hori bezala gara baina e, sindikatu batek bereziki, e, gomazko pelotak e, berriz ere eskatu ditu, eta ez den baizi berritan ere gainera eskatu, eta hain justu ere, ba, guzti ere, aspaldi honetan izan diren, e, e, ba, ba gertakari e, ba, ba, triz eta eliskarren e, arira noski zer deritzozu, gomazko pelotak? Bueno, nik uste dut, E, eh, hau dana, bueno, Bilbo inguruan jaso zenari buruz eh, datorrela. Espartak eh, eta atletik bai, eta ja urrengo astean, datorren astean uste. Eriotza, eriotza, eta guzti. Bai, datorren astean uste... <skrisa> daukagu baita ere, olako eh, <skrisa> partidu bat, <skrisa> oberriro. Bueno, nik uste dut hemen funtzionatu zena, eta hori demostratu egin zen, zela prebentzioa, ez? Nik uste dut Espartakoak oso ondo blindatuta zeudela, eta kontuan ez, ez genuen euki, ba, bueno, eh, emengoak, zer egin dezaketen, ez? Orduan, prebentzioa, koordinazioa e, polizien artean, Bilboko Udaleko poliziarekin, ertsantzarekin, ondo funtzionatzen du, eta prebentzioa, nik uste dut dela, eta kordon higieniko bat egitea, e, ba bueno, e, euren e, jarraitzaienkin, hori ba, oso ondo funtzionatu zuen. Eta nik uste dut, egin behar dutena dira da elkarrizketa e, maia sindikalan. Ez? Han adostu behar dute, bai departamendua eta bai sindikatuek, zer nolako e, neurriak hartu behar dira. Ez? Nik, ez, nik uste dut uste beste neurri bereziak hartu beharko sinera. Eta gobozko peloten itzulera hori, ez dakit ikusiko zenuke, ulergarria da, edo... Nik uste dut edo... beste, beste neurri batzuk eta erabaki batzuk hartu ziren hemen euskadin eta eusko jaularitzen, eta beste neurriak daude, ez? Orduan, neutralizatzeko alako e, fenomeno bat, ba bueno, lehenengo neurri behar, neurritu behar duzu zenbat jende egongo diren, ez? Eta e, kordoia prestatu alako hainbeste jendeari aurre egiteko, Eta esaten esan dudan bezean, bezela, prebentzioa e, agertu zen ona, ez? Hori funtzionatu zuen, baina bapatean agertu ziren hemengoak, ez? E, kale batetik. Orduan, bueno, ba aurrengoan prebenitu behar dugu kanpotik eta tostenak eta baita ere etzekoek, ez? Mm hain e, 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 justu ere e, urtetan aurrera doa zertzainak ere, eta noski balarogoiko hamarkadakoak edo badagoeneko ja jubilatze bidetan edo. Etxantzak no? eta baita ere funtzionario publiko gehienak, osakidetzan eta administrazio horrean. Arazo horrekor bate horretan, eta Euskal Administrazioak orokorrean. Uh -huh. e, ez dakit, ertzaintzarik kinari ginelako, baina baita horrekorrean esaniteke, baina ertzaintzari dago horretan ere, eraberritze plan guztioek eta jarretzen ari e, e, eraberritze eta modernizatze esatzen esaten denean edo e, gauza bere honean planetua dago, e, ondo bideratuta, ba behar da moduko ertzentza izan dezagun. Bueno, belaunaldi berriak sartzen ari dira, naiz eta orain arte euki dugu alako galera bat Espainiako gobernutik OPEak ez egiteko, eta baina murrizketa hori ja amaitu eginda, eta OPEak aurrera doaz, bai ertzantzan eta bai beste e, zail askotan, ez? Osakidetzan itxelesko OPEA izango dugu, baita ere eskuntzan eta administrazio orokorrean guk administrazio oso gaztea gara. Eta, baina, klaro, sartu zirenak laro gehian, ba, gaur gaudeia, daudeia, bueno, iruro urtekin, eta, bueno, jubilazioa ja daukate oso Adi, urbil. Etan, Orduan, eh? administrazioa egin duena da, plangintza bat, OPEA kateratzeko, eta lako e, konosimendua, traslazio bat egiteko belaunaldi berrietara, ez? Nik uste dut, bueno, legealdi, pasadan legealdian adostu genuen, nik eh, oposizioan nengoen, eta adostu nuen jaurlaritzarekin, peneuberekin, plan bat egiteko, opeak egiteko, eta, bueno, administrazioan belaunaldi berriak sartzeko, ez? Eta nik uste dut, eh, bueno, badaukagu amar urte, sortzi amar urte hori lortzeko, eta konbetsitutanago lortuko dugula. Amarak, ez, amarrak, amarrutez amarrak dira puntu-puntuan horrentxe, eta eta solaskideak emetxe, zurekin iziteko seguru desi atzen, beraz, eh, kaldera laburrak aldoli bat duzuen, oski? Eta Ebre. zorrotzak nahi duzen guztien. Bale, ba. Hagin beteko dugu. Albaldi bada. Egun hon. Egun hon. Azako inguruan, alderre sozialistak er e zenbait kritika jaso ditu, Gehien bat, Pedro Sánchez hor argazki baten agertzen da, ba, pankarta baten atzean, ez, eh, matxizumaren kontrako pankarta bat, ez, eh? Eta zenbait eh, kritika egin diote, eh, ba, eh, ba, nola baita alderdi sozialistak atzako mobilizazioa patrimonializatu nahiko luke bezala, ez da? Zer uste duzu, kritika horiek e, zuzenak dira, dati... alaz moritzeoen dela fokoa garrantzitsuen den gauzatik atera, ez? Atxokoa garrantzitsuena berriro esan nahi dut. Garrantzitsuena da ikustea hainbat emakume adin guztietakoak kaleratzea, ez? Nik uste hori dela titularra. Eta, bueno, nik sentitzen dut, baina alderdi sozialista izan da historian, ez dakit zer kasoko den etorkizunean, baina gure historia laburran, gehien egin duena emakumeen eskubideen alde. Zapateroko eh, garaian, ba, gure eskubideak, bueno, han, a, handitu egin ziren, ez? Eta gu gara, ba, adibidez, gehien identifikatzen diren emakumeak alderdirekin, ez? Espainia mailan. bueno, ba, hori da datu bat, objektiboa. Bueno, ba, besteak eh, nahi badute hori gure buruari botan, ikuste dut gehiago garrantzitsuena da denok batera pentsatzea zer egin dezakegu pauso gehiago emateko eskubideak handitzeko eta bermatzeko emakumeen alde parte. Herrile. Bueno, e, gaia guzti zaldatu ze. Eh? E, bueno, zuege nazionalismoa apaltzeko eta batez ere Kataluniako afera begira alderdi bezala aipatu izan dezue bereziki Espainiako esparruan e, federalismoa aldarrikatuko zenuketela. Eta nere galdera da, zuek federalismo hori, berezik nola, nola ulertzen dezun. Ze batzutan haitzen da, ba, duela gutxi okarrezpa naho asturiar batek, uste dut esan duela, sozialista batek, e, federalismoa izango litzakela, azkenian denak berdin hartzea, kupoak entzea, eta bar, eta bar, ez? Nik uste mereziko olokela zuek, zuen azalpen hori ematea, eta batez ere zu. Bueno, hainbat buru, hainbat aburu esaten denez, ez? Baina ez, guk ez dugu nahi federalismoa e, erabiltzea Kataluniako aferra e, estaltzeko edo amaitzeko. Nik uste dote, Espainia behar duela hobetzea daukon sistema autonomikoa, ez? Ageri dago ez dela ondo funtzionatzen, hainbat esparrutan, ez? Ba, guri aparte utzita, ez? Nafarroa eta, eta Euskadi aparte utxita, ez du ondo funtzionatzen, Ez da ondo funtzionatzen gure erlazio horiaz horizontalak, erlazio vertikala Espainiako gobernuarekin, hainbat eta hainbat errekurtzo e, agertu behar ditugu defendatzeko gure eskumenak, en fin, hori dena ordenatu behar da. Eta daukagun modu bakarra ordenatzeko da federalismo tresnak gure konstituzioan sartzea, ez? Hori da gu defendatzen duguna. Eta egia da federalismoa beste herrietan danak berdinak izatea dela, ez? Eta guk berdintasuna e, defendatzen dugu. Eta eskubide berdinak edozein lekutan eta edozein hiritarrentzat. Baina gero dago daude asimetrismo ba, errealak baita ere, Espainian, ez? Ba, Katalunia dauka izkuntz propio bat, guk hemen daukagu, Galizian, daukagu gure nabardura berezia, kontzertu ekonomikoa, kupoa da kontzertu ekonomikoaren tresna, eta funtzionatzen du, eta zuk funtzionatzen duena ezin duzu esabatu, azkenean problema gehiago ekarriko ditulako, eta hemen da, da gaude behintzat nik ulertzen du nire funtzioa problemak kentzeko eta ez sortzeko, ez orduan, guretzat erreforma konstituzionala da, bilatzea bidea denok obeto bizitzeko eta elkar bizitzeko. Nik uste dut Espainia espazio aman komun bat izatea, izan behar dela, den hori eh, eskubideak bermatzeko eta, bueno, ba, gehiago emateko, ez? Eta hortaz, hori da gure burruka eta hori da gure helburua ez? kaixo, meira, eh, de kasuari buruz galdetu nahi Eh? Hor, irakurri du eh, Ainu Alberdi lekuko nagusiak egin eh, dituen eh, ba, epailaren aurrean egindako adirazpen batzuk, esanaz, e, berak salaketa egin zuenetik administrazioan betatuta egon dela. Eta ez duela esleipenik, e, enkargurik jaso, ez da? Eta gainera esan zuen, sozialistak e, sartuta ere hori ez dela, ez dela aldatu. Arritu nau, ez duela inorke zer esan honi buruz, edo bintzen nik ez dut irakurri, eta galditu nahi nizun, e, administrazioak horrela funtzionatzen aldu, eta zuk ze, ze iritzi duzu? Nik daukan esperientzia administrazioan, zuk leiaketa bat eh, zabaltzen duzu eta jendea ofertak eskaintzen ditu eta oferta hoberena hautatzen eh, da eta hautaketa hori egiten dute funtzionario publikoak, ez dute egiten kargu politikoak. Orduan, ba, igual da bere sentimendua, ez dut ezagutzen.

Bueno, orain gaude beste fase berri batean, ez? Eh, alde batetik parte hartze fasean eta hori zabaldu eginda, parte hartze, gizartea gizartea parte hartzea, autogobernuari buruz eta bere eritziak eta, bueno, ematea eta hori dana bilduko da eta eramango da e, ponentzira erabiltzeko gure lanetan eta bestetik, ba, batzorde burua dago ba alako Mm, konpilazio bat egiten eh, alderdi guztien eh, proposamenekin. Ez? Orduan, ba, fase gao, horretan gaude, amaitzen denean fase hori, ba, enkargoa egingo dugu. Ez? Orduan gaude, erdian, justu erdian. Ikusiko dugu. Itxaro pentsu, ala... Ala... A ber, eh, daukagu marko juridikoa da dana, ez? Eta marko juridiko horretan eh, jolastu behar dugu eta nahi badugu aurrera atera e, erreforma bat, estatutuaren erreforma bat, biablea eta erabilgarria izatea ez guretzat, iritarrentzat. Ze azken finean gu zerbitzari publikoa gara, eta nik nahi dudana da izatea tresna berriak eta erabilgarriak hobeto defendatzeko niri iritarren eskubideak eta hobeto gestionatzeko gobernutik. Eta hori lortu dezakegu, baina claro, marko juridikotik ez bagara ateratzen. Gauza berriak sartzen badugu, ba badakigu bide hori nola maitzen den. Laukagu eredu argia Katalunian, ez? Guk nik peintzat e, nire botoak erabiliko, erabiliko, ditut helburu hori lortzeko, ez? Estatutu berria, legala, biablea eta erabilgarria iritarrentzat. Bidea mendia, marrak eta Bueno, zut es behiratu ere egin nahi, ez da, amarrak eta ia beratzi minutu, beratzi minutu, ba, hortxe bukatzeko tenorea, penaz beti bezala, egon goiarako goi guztia izketan, ez da? Eskerrik asko, naster arte beti bezala, nola ez? Eskerrik es? asko. Zuekin belaxe nahi, zalain albisteak, amane ibainez.